badaki holan memoriona gauza gogoratzeko, baina gogoratzen dut, behin, zuk niri miluzen... Kontuz? Bertso bat. Bueno, bertso ez, poema bat. Poema bat. Poema bat egiten idan, alemanez ganera. Bai, horixe. Da kontu esan, goizeko Madaleni baino obieda zugaz egotie. Horrela gozte. Eta, Epa, hori esati asko dalako. Hori alemanieraz. Alemaniera jakin gabe, gainera. Gero badakizu, poemak irakurtzen egon nahi, eta poema zoragarri bat, eta jo, parkatu ez dakit egile, ze poemak egilearekin esan zerbie. Eta oso laburtxu esan gazteleraz, eta esan, musue emoten zutenien, ostirala da. Gauza ostirala, ja. Bai, ostirala eta guzti miluzen Nik eta leire, naroa eta karrimele eraizetan gide. Zaukago ostirala eta miluzerik, baina... Ona, zut gogoratuko naizela, Carlos Inazasoro tolosarrak zuen beste bat. Nola esan maite zure katean soilik sentitzen naizela azke? Orain zuek, Niko eta Leire. Ederra. Tu poemak... Zientzialarik. Vale, guk sentimenduak eta egiaz. Ba, atomo batek baino gehiago betetzen oso, edo lako zio zer. Niko eta Leire, ze moduz? Osondo. Sakua betetzen zeuen apropioa, baina oraindik sakua banatu barik, baina gogoratuko dute gure ikusentzulek zalantza barik, hortxe gabiltzala, Batera, amaikakoak osatu eta urrezko galderaren erdia be asmatuta, Niko Leire ibilbide bikaina egiten. Bai. Egiten da lo, batera geratuta zakuari dagokionez, gero etxera joan eta buruari bueltak egoten zarete, edo... Bueno, batema bai. Justo lokartzeko momentuan, Thriller! Dios, Michael Jackson! Esan izan bagenu ez da? Bueno, Niko Leire esaten gabiltzia 5.000 euro pilatu dituzue. Azken egunak dire gainera, gurekin, badaukazuelako plana. Niko, nora zu ez, Erasmus? Ginebra. Ginebrara ja abiatzear, Leire gerozu? Pragara. Begiratu duzue horrela joan aurretik leku bakoitzean, zein den horrela jaki tipikoa, esaterako ohikoa? Txokolatea eta gazta, Suizan. Ondo. Bikain, Leire? Leku ona. Uste taragi gixatua eta hola... Bueno. Zakat oso garbi hain digo. Bueno, gordina beti dago, gixatua ondo. Bestelakoa, noski. Niko Leire, eutxi lekuari eta eutxi miluz izateko zenari eta ia gaur sortea dauen. Hau pastu beko, ongi Eta gure amosgarren ez, Naroa eta Karmele, Gabon. Gabon. Ondo bikote? Usta. Ari gara. Ekin da ekin. Sokatira eta sokatira. Bai, batez. Momentuz aurrera egiterik ez dugu lortu. Aitortuko dut, saio hasi hortxe bezpera segundu azulenago, Karmele ikusi dut ilazki, txistu gozen ari zen. Bueno, sikiera, lasai bagaude. Bai, lasai egi igual. Bai, hori da kontua? Ez da git. Zein gara Naroa, pixka bat erlaxatu? Bai. Bai. Bai, pixka bai. Eta horren aurrean zein dugu? Konzentratzeko teknikarik badaukagu? Diru aurrean jarrita. Segituan, emango izu dugu kopuruaren berri, eta diru mordoat jarriko dugu parean. Akaso izango da ez daukagula alako diru goserik ere? Bueno, ez pentsa, Gozia gusto. Naroak ez dakik. Premia baka. Bale, zertarako esaterako, Karmele? Txilea juteko bidean. Zuek, kasu honetan, lagun bat Laguna ikusten. Hoi da. Nola du izena berak? Udane. Udane. Litekena da, zuek miluzetik eskuzik atera eta udanek hegaldiak ordaindu beharra? Ba, bueno, ez da txarra ez da ere. Bale. Udane prest hortarako? Ez dut uste, baina bueno. Bueno, ba, proposatzea beti dago. Ia sokatiran aurrera egiten dugun. Ados? Animo bikote sorteon. Kerrik asko. Ba gure bikote berria, eraitz eta alire zen moduz? Ondo. Kuadrileguek, zuek? Bai. Ondo? Eraitz nondi zatozu? Gabiritik. Eta alire? Ni Lazkautik. Ados, Ondo. eta barkatu, kuadrilak egoitza nagusian ondu. Lazkaun. Ez dautu ginen Lazkaun baita ikastolan ordu nik uste, bai. Eraitz ikasketak amaituta bai batak eta bai bestiek, eta zer ikasita? Nik magisteritza ikasita. Eta orain lanien? Ez, momentun ez. Baina asmoz bai. Ondo, zer egiteko asmoz? Ez, berez HH eta LH-ko gradu dauzketa teata, eta horrekin, haber suertei daun. Horri izaten dira, zerrendak eta puntuak eta... Bai, bastante asunto, así que... Prozesu hortan. Bai. Dantzatalderen batean basabiltz? Bai, urretxuko lurra dantzatalden. Ondo? Eta afizioa, dantzatik atera eta miluze ikusi, eta nork ekarri nor.
Eraitzek lide, lidek eraitzek bion arteko. Bion arteko. Bai. Vale. Ondo? Galdetu nahi nizu markatu eraitz, dantza ze estilotan edo? Ez, euskal dantzak Euskal ditu. dantzak? Euskal dantzak, Bai, ados? bai, eta gero udatan, aukera da honen da kanpoa jun bidaia bidez, eta holako gure itxetxeu. Ezagutzen ditut dantzan aitzakia horregatik hasi direnak eta, Bai, gero Esloveniara joaten gara udan, da ondo. Lide gremiokide, lankide eta kaseteritza eta ikasita, lide? Bai, hortxe. Orain lanien hitzan? Bai, Goierriko hitzan nabil, eta, bueno, hortxe guztua. Tokatuko Eta, zaizua kaso denetik egitea pixka bat edo? Bai, bueno, elkarrizketa ditut, hola, jende esanguratxue edo, bueno, Gu ez gaitu elkarrizketatu? Zeket, Goierri mailan gehiago. Vale. Oso, ondo. Bai. Bueno, kasetaritza ikasitxe eta humanitateak eta kasetaritza kulturaleko master eginda. Baita. Zer dori? Kultura... Ze interesgarri. Bai, enei kultura mundu hori ikaragarri gustatzen zait, eta orduan, nahi dut bidera kazetaritzai, kultura aldetik edo... Masterrean, ilaskiren elkarrizketa batzuk ikusiko zen dituzten, segurueni? Bai, bueno... Inot. Egon beharko lirateke. Tia joan da etorri? Bai, bigotetik izertzen hau. Lide, eta hau gustatu zaitu bai, Lazkaoko irakurle talde feministako kide. Bai, oida, aurreko urten hasi nintzen eta oso gustua. Iratxe retolazakin naitzen geha, eta... Guau, ze maia. Oso ondo, talde oso politia daukeu, eta urtene jarraitzeko asmoa. Bai. Etorri artefaktura liburu gomendioak egiten. Gero, benetan, egingo Bai, dugu, bai, egingo dugu, bai. negozioa egingo dugu. Eta niri hitzarako elkarrizketa. Bai, ni daniako prest. Ereitz eta lide, ze ondo, zuek hemen egotie, getorri. Eskerrik asko. Bueno, lasai daudenak urduritu, urduri daudenak lasaitu, ez dakit zer eragingo duen, baina erne zakuan miluzen gaur jokoan! 27 dira, 6 eta 50 euro. Eta azpimarratu dut, eraitz, dantzan, ze estilotan aritzen noten, ze publikoan, erne, bakaikuko barnetegiko lagunekin batera, bambu taldeko dantzariak ere baditugu, ongietorri denoi. Eta ze estilo da? Estilo da? Nortzu dira, bambuko dantzariak. Nortzuk zari bambu? Ados, ze estilotan. Garaikide. Bale, erakusta ditxo bat, horrela... Gerosiago, ados ez dago presarik, lasai. Eraitz eta lide, zu gaukeratu, zertan hasi nahi duzen dantzan? Ze proba, zuentzat? Bai, potokume... Potokumeak, zuentzat? Bikain, Niko eta Leire, zertan jarriko ditugu? Ikusi makusi, triboren berbak? Bai, ikusi makusi. Ondo, triboren berbak, Naroa eta Karmelentzat. Ondo, aurrekoan ere galdetu zen ez da musika zaletasuna eta zuek, bueno, eta finalura jokatuta. Bai. Ondo gogoan izan, ez bada, hauetxek elementuak. The Beatles, The Who, The Rolling Stones, Ramones, The Clash, AC/DC, Metallica eta ABBA. Debora, Niko, ABBA. 8. The Rolling Stones. 3. Ramones. 4. The Clash. 5. AC/DC. 6. The Beatles. 1. The Who. 2. Eta Metallica! 7. Ai! When nothing else matters. Vamos mia, danak. Un oso ondo lehenengoan, ederto! Ikusgarria. Zein da Niko betaurreko dien sekretua edo? Kantak, grupon zalea naiz eta orduan memorizatzen. Ondo, ederto. Lehenengoen asmatzen da oso ikusgarria dalako. Naroa egin beste erron beste, triboren berbeki. Naroa Karmele, zuen panela, badator, intsektuak, kontuz. Kilkerra, denpora. Mitxirrika. Kilkerra, Txirri-txirria. tximeleta. Mario Ratza. Kilkerra, Txirri-txirria. tximeleta. Katalingorria. Kilkerra, Txirri-txirria. tximeleta. Mitxirrika. Burruntzia. Listafina. Kilkerra, Txirri-txirria. tximeleta. Mitxirrika. Burruntzia. Ainarba. Kilkerra, Txirri-txirria. tximeleta. Mitxirrika. Burruntzia. Xinaurria. Kilkerra, Txirri-txirria. tximeleta. Mitxirrika. Burruntzia. Mario Ratza. Mantangorria. Katalingorria. Armiarma. Ainarba. Listorra. Listafina. Eltxoa. Ulitxa. Inurria. Xinaurria. Eta Naroak esan du, ikusgarria da lehenbizikoan, baina segundoak agortzen ari direla ere, ondo dago, 1 puntu, oso ondo bikote.
Eraitz dalide noski. Beste? Hori da. Bai, saioko ga. Gidabaimenak eta baitugu. Bai. Tokatzen zaigu erregaia, gasolina eta ordaintzea. Normalen. Bueno, kotxeik ez daukeuta, orduan beste arazo bat gutxiago. Hori da, arazo gutxiago. Txirritatxok badu autoa. Eta egite izango du, baina. Auto handi bat. Range Roverren bat, edo. Bera sartzeko. Izango da. Erregai kontuekin eta pixkak kezkatuta. Hemen txeizak eta oinak. Bazen, atzo goizean Gasolindegi. batean gelditu, Nintzen, depositua beteta, Dugu. horratza etzen, gelditzen. bizi moduak jarraitzen, Badu. horren beste Garestitzen. berriro hasi beharko, Dugu. asto gainean. Ibiltzen. Ono! Ondo! Gasolina foto bat. Bai. Foto bat bakarrik eta gainera oso ondo abestuta eta ganorarekin eta oso ondo. Ia bertxue, bakatz bakarra, ederto! Zazpiruro itaman kontu. Ondo! Saioa zera, idazki igual izango da poesiaren eragina edo... Bueno, segi hortan. Niko eta Leire, ibintzioak, Nara eta Carmele bestaldean. Lehenbiziko errondara. Demora! Bai? Jan, txokolatia tableta, karratua, moztu ogia, Bai? pan bimbo. Eta? Sandwicha. Tostadura, ogi txigortua. Bai, ogia txigortu ondo. Bigarna. Pintxatu. Horratza sartu. Arantza sartu. Ziztatu. Bai, oso ondo. Demora dago, Kantatu. Zez? Aurkiego lasa. Aurkiego, bai! Ondo! Oso gitxitan sentitu dut nerviosten egila zeo zega itxik. Benetan. Aurkiokoan Ze tentsio dauen zu. tentsinue. Ez da Igual, normala. finalera iritsi. Nahiago dut kanpoan geratuko, Eta inguruko dana ja animatzen da. Bai. Ze tentsio. Eta zuek ze ondo, Leire ze estilorekin. Ederto, danak 70 puntu! Hori umetan. Eta gerora enpresan ere plaza 5 lortzeko. Zu horrena, gero ni? Segulakoa. Hori iritsiko dalako batena. Kaso naroa Carmele hartu lekua, mesedez. Eraitz eta Libe bestaldean. Bigarren erronda. Animo, demora. Erropa, Kamiseta. erropa erosi, Ondo. erropa isiri. Erropa isiri pintzakin. Bai. Oioa. Ondo? Oiok arrautza egin. Arrautza errun, oiok. Oiategin, arrautza erruten. Bale. Umea, medikunen da, Janari ematen. erregio baten, bazkaltzen. Bata umea, bestea. Jarabea hartzen. Gaixo da umeak jarabe ematen aitzaio. Ama ez. Medikue. Ez, ez da ama. Amona. Aita. Aita. Bai, ondo. Ondo legoke, esatea, ama ez, amona, izeba, lengusina, eta alako batean, errealitatearen parte, ez da? Errealitatea zazpigarrena aita, bai. Oso ondo, 70 puntu! Danak aspatuta. Kuadrillakoa, lakidea. Beste aitatasun bat posible baita. Teratzen gabiltz, Bai, eskerrak horri. Bai. Eraitz Libe, beste imintzio batzuk ere posible ira hartu lekua, Niko eta Leire bestaldean. Ze harik eta igusten ari garen. Oso ondo. Animo, ba. Apa, Oierri, Debora. Bai? Igeri, itxasoan. Bueno. Itxasoan igeri. Ondartzan... Ados, ondartza? Ondartza eta? Ondartzako toalla. Toalla neguzki hartu. Da? Toalla... Ez da toalla da? Nudista. Ez? Herrikoa. Zer da hori? Toalla... Hori da, bigarna. Bigarna. Kafea. Oso beroa dago. Ez da beroa. Hotza. Txarra dago. Platanoa. Pikantia, Bai. gindila... Zer da? Gindila. Pipar gorria... Saltxa. Saltxa... Pikantea. Bai, no. Frisbee, txakurrei bota gauzea jasotzeko. Bai, frisbea, bai, ondo. Oso ondo. Eta, lehenbizikoa, zer da? Flotadorea. Ez? Bainadorea. Bikini. Ez?
Bainadorea... Neoprenoa. Ez? Zera... Pareoa. Pareoa. Hartu lekuek. Pareoa. Ondo, ze pareoarekin gero, ez da, forma Ondo, da, eta... bai, eta gero ametik eta soineko txue, bai. eta nikok pareoa, ez da. Sekula alakorik, ez da. Oso ondo, ariketa behintzet oso derra ikusteko, 50 puntu hau pasuet. Eta jetxe ingo da igual, publiko urduri, Triziklo baten dabil. Eroglio pasilloetatik. Bai, bere bikiarekin batera, ez da? Labak batekin. Kontuz. Niko eta Leire, ez da dila eroglik etorri, baina bere obraz gozatuko dugu. Artistaz ez? Sakaban artista. Obrat artista, banatzeko gaitasuna daukagu. Eroglifikoek, Niko Leire, lehenengoak zeuentzat, zub jarraitu. Yoga. Ez? Meditatu. Ez? Xeri... Arnasa. Goian zer? Ez? Ez? Aurrera. Betizu. Bai? Betizu. Osatu? Beti hor. Begira. Betizu? Nahi duzu nahi gizu? Betizu eta zen. Betizu zen. Zen agertu zaigu, irudi horrek zen. Adierazten du, eroglifikoetan. Niko Leire gertu. Bigarrena denpora. Asko esaten du pertsona bakoitzaren. Bai. Jarrerak. Ez? Zer da lekue? Ez? Zer da? Ez? Zer da? Jatorriak. Oso ondo. Eroglifikoetan Mr. Pinek ingelesez hitz egiten du, eta kapelari hat deitzen dio hat, eta horriak, jatorriak. Oso ondo. Ilaski, bai. Ilobak. Bai? Deskurritu berri du Mr. Bean. Benetan. Dago pozi. Eta ni? Bueno. 50 puntu, ondo. Benetan, osaba, beriro, jarri. Galderatxue. Ilobie osaban moduko izango da. Ikusiko dugu. Tonetitxu da. Sortea badu, bai. Badatu, bai. Izaiatuko nahi. Ondo, ederto. Bai. Nora eta Karmele. Eroglifiko batzuk, bai? Osmatzeko prest? Lehenengoa, denpora. Afrikan dago? Itusia. Ez. Oizen da, itu? Bestera batera, venga. Tisia. Afrikan dago? Tunisia. Oso ondo. Zuaren ikurrorik, tun, i, eta sia, abeslaria, musikalaria, Tunisia, oso ondo. Zoi bota, bai, asmatu arte. Naro Karmele, oso ondo, bigarrena, denpora. Hau bai dela irakasle. Zorrota. Oso ondo. Zorro, eta hotza. Ondo, zorrotza, bikain. Irakaslea boligrafo gorri hartuta, azterketa zuzentzen. 1 puntu, ondo. Ze placer. Bai. Barkatu, barnetegiko irakasleak, zorrotzak, zintzoak. Bueno, denetik dago, ados. Bai, zorrotza izan behar da, purtsuet. Purtsuet. Eskerrik ez. Eskerrik asko. Hori mesa. Bai, hori... Bai. Eraiz eta lide? Eroglifikoek zer? Bueno, hortxe. Bueno. Etxerik ondo? Ba, hoi da. Bertotik asko zobeto. Seguro. Lehenengo denpora. Telebistak ez dizkitartzen. Kanalak. Oso ondo! Irakurtzen hasi, nala, Leo Irregea filmako pertsonaia, kanalak idaudelako, oso ondo? Zerto? Hemendik ere ondo. Ia bigarrena, denpora. Ontzian doa. Getariar... Ez. Eta pira... Bestera batera, venga. Pirata. Bai. Bai. Diseinua eta tazeinua eta piradoa eta hori. Pirata. Oso ondo. Lerto. Heitzek eman du erantzun zuzena eta gero gulertu. Hauzen. Tasmatu, 1 puntu oso ondo. Piraten pare, guazen komoina abordatzera. Niko Leire. A ver. Bueno, irabazi komoina. Lehenbiziko eskuda. Kasualitatea, ez dakit ba. Ze aktore da Sartael Deabrua errementari filmean, ze beldurra honek. Joseba Usabiaga, Eneko Sagardoi, Kepa Errasti, Gorka Otxoa.
Eneko Sagardoi. Oso ondo. Ahotsa ere. Bai, eta makillaje astuna. Bai. Baina oso ondo. Bokala? A. Aurrera entzun. Paradisu zineman ikusiko gara. Nola? Grisez jantzita eta zurdinez. Zer rezutatu dugu, ze hitz, Jose Ripiauren Paradisu zinema bestian. Frantsesak, alemaniarrak, italiarrak, espainiarrak. Frantsesak. Alemaniarrak. Alemaniarrak. Aski. Ikusiko gara. Alemaniarrak. Ondo? Grisez jantzita eta zurdinez. Bokala? E. Niko Taleire, zenbat metroko altura du Gorbeiako tontorreko gurutzeak? 3, 5, 10, 17 metro. Gorbeiako mendian, azkindaren puntan, 10. gurutze bat dago. 5. Eta handi... Euskal Herria, ikusten dut Zazpi. ederrago. Oso ondo. Hortarako altura, behar da? Ondo? Bokala? I. Euskal Herria ederra ikusteko ez, berez data. Hori ere egia da, baina bertatik. Ereitz? Lide? Ez ez da? Ez. Oazen ba? Entzun? Eroglio! Filmen soinu handa izan zen Michael Oldfielden Tubular Bells abestia. Exorcista, Psikosia, Annabel, Nosferatu. Exorcista? Berrogeta marrute bete, pelikuliek. Botaka eta. Buruari Bokala? bueltat. Beldurgarri, Oso. Zer? Bokala? Bai? Komodina exorcizatu nahi? Bueno, askatu alegia, zaldia, ez? Bazkena? Partxisean, zema balio du 6koak fitxa guztiak etxetik kanpo badituzu. 7, 8, 9, 10. 7. Ondo. Bokala? O. Eta honekin, kasualitatea, ez dakit pa. Diru zorroa aztutako eguna, diru gehien behar duzuna. Eta bizumak eskatu, eta bai. Oso ondo! Komodina! Partzizian ibiltu zara hilabarekin? Oraindik ez gaude fase horretan. Bai, Oraindik zerbin. Ondo, da gero kara. Bai, noski. Bai, ondo. Da gero partxizera. Eta gero miluzeko jokoa. Ondo. Naro Karmele bigarren eskua zeuena? Komoinaren jokorako prest, zuek. Oso prest. Eta orain zer egin behar dugu? Ze koloretakoa da eskubidu txakurraren lepokoa? Gorria, berdea, rosa, urdina. Berdia. Errotea. Gorria. Errotea. Urdina. Ondo. Eta bokala? A. Naroa Karmel aurrera adiagi entzun adimentsuren bertsioa. Ze guapo zauden mozorroik abreka taldek esan bezala. Zeta zeren bertsio egin digu adimentsuk, esne beltzak glaukoma, eskakeitan, berritxarrak. Glaukoma. Jatorrizko nahiago, Ze guapo zauden mozorroik abreka taldek esan bezala. Eta bokala? E. Eta Naroa eta Karmele aurrera egiteko. Eleberri hauen artean, zein ez da Karmele jaiorena. Amaren eskuak aitaren etxea, bianai, maitasun kapitala. Bianai. Atxagana. Zer mani garrin joten bianai irakurten? Iesatea. Berri irakurri beharko nuke. Baitu. Anegarre egin. Igual, oso bastetan irakurriot. Bokala? I. Ederra da, Bueno, danak, laurek. Eta orain zer egin behar dugu? Aurrera? Bai. Saiakera? Ez. Aurrera. Entzun! Eta Espainiak margotu, ta doktore jantzi, ta izan barea, ta erabakiko dute, noizigo tragetxi, beharrek marea. Boa, erra bestia, Zetalde mundiala da, Bai. Zein entzun duguna bestiaren izena? Welcome to the beach, welcome off beach, welcome beach, don't come to the beach. Welcome of beach.
Bokala? U. Saiakera, neskak? Bai. Esan. Beko zein da? Bai. Ondo dakigu nondik gatozen, nora goazen oraindik ez. Bai, Osando! Komodina! Eraiz eta lide, eutxi, puntuei. Komodina, lide, bai aldela. Hau hirugarren eskua. Hori esateko, egon isilik. Zer janoi da San Prudentzio egunean Gasteizen? Muskuluak, txirlak, ostrak, barraskiloak. Barraskiloak. Zaleak zarete? Ez. Ze ona. Saltxa, ez da? Bai, dana. Bai, Bokala? Bani gabonari itxaroten... Bai, Bueno, aurrera entzun. Hace palagoia. Ze hilabetetako euriari egiten dio referentzia Guns N' Roses taldeak abesti honetan. Maiatza, azaroa, iraila, urria. Azaro. November Rain. November Rain. Izaten zuen honek zuzeneko bertsio bat, 9 minutuko 9:10. Irratian eta? Eta irratian juten nintzen parrandatik gero, da November Rain jarri beti. Siestatxue. Bueno, apurtxu bete, edo komunera edo. Zeo zer. Purple Rain ere bai, Princena, bai da. Zea maizek ere bai ditu oso honak. Eres muy de San Blas. Bokala? Komuna noa? Gazte diosa gogorra bitxigu. Noskiba. Aurrera ez da? Bai. Ze sumendik suntxitu zuen Pompeia? Strombolik, Vulkanok, Etnak, Vesuviok. Vesubio. Pikain. Bokala? I. Ez dago, argi oraindik ere edo. Saiatu nahi duzue? Jarraitu ingo du. Entzun bau. Eta galdera dio, zenbat aldiz entzun dugu. Maule! Dantzan gustora ari ziren baina. Xiberrutz, talderen abestian 13, 15, 17, okei? 15. Rebotea. Amazazpi. 13. Demora izan dute hauek, kontatzeko. Bokala? O. Egugea, no? O, oida. Ondo, baina guk esan da, ondo. Hori esateko egon isilik. Zeitu da, bai? Bai. Hobe da ezerrez pentsatzea, gutxi pentsatzea baino. Osondo! Bigarren komodina! Eta markagailuak adiranok 350 eta komodi bat nikok eta leirek. Lehenengo markagailuan 240 eta bi komodin naroa Karmele eraitzibide 350. Komodinik ez. Zein da zuzena? Sare barik batzuk, sare handiarekin beste batzuk, baina ia gertatzen den. Lehenengo errondan, 50 urtetik gora dituzten euskal aktoreak dira. Itziar Ituño, Ramon Agirre, Ander Lipus, Elena Irureta, Itziar Atienza, Mikel Laskurain, Mireia Gabilondo, Ainhoa Azpitarte, Sara Kozar, Simon Fuch, Ane Gbarain. Ramon Agirre. 54 jaio. Elena Irureta. 70 urte, bete ditu orten. Ane Gbarain. 73ko hau. Mikel Laskurain. Lasku. 70, bete ditu orten honek. Mireia Gabilondo. 75 jaioa. Ander Lipus. Superlipus. 71 jaioa. Simon Fuchs. Komodina. Komodinarekin osatu. Ituñok, iaz, bete baitzituen 50, 140 puntu nago Karmelerentzat.
Bigarren erronda. Hilabeteen izenak dira euskalki ezberdinetan. Epaila, jorraila, loraila, izotzila, artopila, biribila, zesteila, barantaila, agorrila, lotazila, karakoila. Naroa, Karmele? Agorrila. Abuztu, alegia. Loraia. Maiatza. Zebolitxe, loraila. Niko Leire? Jorraia. Apirila. Zezeia. Otsaila, Bizkaia. Izotzila. Urtarrila, alegia. Barantaia. Otsaila, Zuberoan. Epaia. Martxoa. Azken erantzuna, komodinik ez daukazue? Eraitzlide baina osatzeko aukera. 3 ez dira zuzenak, bat bai. Lotazila. Abendua hori! Euna berrogeita hamar puntu! Gabiri da zora. 3. erronda, eraitzlide zeunetik abiatuta, jatorrizko abesti onenaren Oscar saria irabazi zuten filmak dira. Footloose, Barbie, A Star is Born, Avatar, La La Land, Frozen, Titanic, Dirty Dancing, 50 Shades of Grey, Mary Poppins, Coco. Titanic. Bueno, My Heart Will Go On. Celine Dion, mesedez. Dirty Dancing. The time of my life. Bai. La La Land. Ese temazo, City of Stars. No. Barbie. What was I made for? Zezin abestu hau, zagi melodia. Yes. Frozen. Let it go. Let it go. Hori bai. Erabiltze du komodina? No, join, ez ez. Bai, ba, komodina, bai. Total, sí, igual. Komodina? Coco. Boa, mexikarra estiloan, autoren. Eraitzlide? A Star is Born. Txalau eta ani, Komodina. zabien. Komodina? The Comodine. Mary Poppins! Eta berrogeita hamar puntu. Eta nola geratu zaizkigu kontuak, 5 Nikok eta Leirek, 5 da larogeita hamar, Naroak eta Karmelek, eraitzlide, 5 Ez du izan ditugu kontuak. Niko eta Leire. Hauxe izango da zuen azkena. 11. saioa. Zalantzari gabe, benetan, Niko eta Leire, denboraldi honetako izarrak, zu biok. Zer moduz? Ondo. Oso gustoa. Bai. Bueno, aprobetxatu nahiko nuke mendik agurtzeko nire biarrebak Jon eta Liz eta bereziki Alize, ze oso zalea da miluzena. Aizondo. Bueno, Karagarri jarraitzen da. agurtzearekin batera esango dugu beraz, zenbat urte ditu? 12. Bai, ez ederra. Bai, 6 urte barrugu ere hemen izango gana noski, etorri ona. Esan dakoa, 11 saio, 4.900 euro pilatu ditugu. Horrekin besteak beste, eta ja, atarian duzu Erasmusa, pentsatzen dugu horrek ere pixkat goxatuko duela. Niko, ze asmo daukagu Erasmusean? Ba, ondo pasatzea. Eta Sí. ikastea pixkate bai. Baina orden horretan. Bai. Leire zer moduz? Ba, oso ondo. Erasmusen, bideiatzeten txekian zehar, pixkat irabaziktako diruakin, eta... Izan da dila Erasmus aldian, Eta- miluzeko aldi hau bezain gozoa. Bai, eta esan dugu biokimika eta biologia molekularra ikasten zabiltzatela. Ikasle finak, nabaritzen da, besteak beste, miluz oso finak izan zaretelako. Niko Leire, mila esker. Zolagarri bikote, mila esker! Agurtu ditugu da, euren 11. saioan Niko eta Leire, lan zoragarria egin da, aipatu bezala. Hori ere zaude barkatzeko. Naroa, Karmele, ondo? Bai, bai. Veteranoen lekua hartuta. Bai, pena mandigu pixat. Ja, baina liberean, Ja, oida. norbaitek aurrera egitekotan egin ezagula guk, ezta? Aukeran. Baita iritsi berriek ere, Ereitz eta Lide, zorionak, Eskerrik asko. Bai. Ondo? Bai, ondo. bai. Iskanaga leku hartzen, ezta? Bai. Sokatira dator orain, puntu gutxi horrekin, sailkatuta zuek, erantzuten lehenak adoz. Bai. Hartu lekua eta guazen, sokatira. Debora, ze animalia zen 2016an tiroz hil zuten Aranbe? Gorila. Oso ondo.
Zenbat eserekin idazten da Cincinnati hiria? 3. 0. Zein bi kolore nabarmen ditu pailazo arrainak? Laranja eta txuria. Oso ondo. Zer esan nahi dute KFC janari kateko 3 izkiek? Kentucky Fried Chicken. Oso ondo. Zein herrialdetakoa da pico de gallo saltxa? Mexiko. Mexikokoa. Eta zein filosofari izan zen konfuzionismoaren sortzailea? Konfuzio. Oso ondo. Ze hiritako aireportuak dauka Josep Tarradellas izena? Barcelona. Ondo. Naturako zein indar edo fenomenok sortzen ditu morrenak? Haizeak. Glaziarrak. Jarraitu atxotitza, zakur zaunkaria, nekez... Oskaria. Oskaria. Munduko zein herrialdek ditu herrialde mugakide gehien? Errusia. Txinak. Zenbat katedral daude Gasteizen? 2. Bi. Ondo, lehenbizikoa bi izan da. Nor da Michael eta James Banks pertsonaien haurtzaina? Paso. Bera da Mary Poppins. Zenbat minutu daude 2 ordu eta laurdenean? Paso. 125, zein herrialdetako hiriburua da Habana? Kuba. Ondo. Zein erlijio mugimendu sortu zuen Joseph Smithek? Paso. Mormonismoa. Zein energia mota dira erregai fosilak? Berriztagarriak. Berrizta ezina dira. Ze animalia zen megalodona? Marrazoa. Marrazoa. Zer sailkatzen du Kopenen sailkapenak? Paso. Klima. Zein kontinetetan dago Hindu-Kush mendilerroa? Asian. Asian dago. Greziako zein uhartetan jaio zen Safo poeta? Kroazia. Lesbosen. Zein du traumatismoak aztertzen dituen medikuntzaren adarra? Traumatologoa. Traumatologia. Ai, adarra. Zein korrikalari donostiarrek irabazi zuen 2025ko Zegama aizkorri proba? Sara Alonso. Oso ondo? Aurtengo zein jaialdiren leloa izan da Magaletik herrire euskera erdire? Ibilaldia. Ibilaldia. Nor da trumoiaren jainkoa eskandinaviar mitologian? Paso. Thor da. Zein koloretakoa da isil-isili dago abestiko ontzia? Ontzi txuri polit bat uraren gainean. Nara eta Carmele, ze moduz? Veteranoen lekuan, ja? Alare penakin. Bereziki estua gaurkoa, Horre onda. Estua, bikain zabiltzate dirutxuerekin, hobetuko litzateke hau kontu, baina... Urrengo zaio, kontiko Nara edo. Carmele, veteranoen lekua, aguazuek... Horikote! Hau da, hau! Veteranoek etxerako bide hartu, eta iritsi berriek finalera artekoa, eraitzeta lider. Bai, nola eixi izan da. Ondo ez da? Oso ondo, bai. Kuadrilaren batasuna izango da, kaso. Bueno, izango da. Zena ez du, aldetu, kuadrilak izenik badu. Ez daukeola izen. Vale, ados. Zakudunak, adibidez? Bueno, igual hemendik aurrea. Baita, ez da izen politena kaso, arrazoia oso polita. Ez, oida. Gaur, miluzen jokoan, 27.600 eta 50 euro. Ondo! Eta publikoa kuadrilla osatzeko modukoa, Bakaikuko barnetegiko lagunak, Bambu! Taldeko danzarik ematera. Eta etxekuek gurekin bat egiteko momentu aplikazioaren bidez konektatuko gara, eta sari zoragarriak zuen zain. Eraitz eta lide, esako irabazi ezkero kuadrileko entzazu zer bai. Bai. Bueno. Zeu bai. Batzuk. Ez dakiten baina, baina asko ez zietorri, esaten zuten etorriko ziela bat eta beste orduan igual guretzako bale, ados. gordeko deu igual. Bueno, argi dago, bakoitzaren borondatea. Bai. Dargi izan behar duzu nondik zatozen da zer zinguratute, zauzen. Nondik zatoz? Ni orain, Bai. diozu. Tolosatik bestela. Bai, noski. Gainontzean tolosatik. Dinot, bakoitza Zu? kokatzeko, ni barmiotik? Noski ba. Bai, Miotik bakoitza mundura. kokatzeko garrantzitsua da. Gabiria, Lazkaotik zuek. Gure amak eta hitzek eginda, suposatzen dut, danok. Noski ba. Eskatoz, esate baterako liburu batetik, edo pelikula batetik, edo. Eraitz eta lide, zorte hon, jolas egingo dugu. A ber. Komikiak ardatz hartuta, komikietatik datozen pertsonaiak dira.
gero urruti iritsi badira ere, denpora. Wednesday Addams. Lara Croft. Daredevil. Lucky Luke. The Sandmaneko Morpheus. Pikachu. Nimona. Gadget Inspektorea. Ultraman. Deadpool. Scott Pilgrim. Begi estatu egingo dugu. Bostakatx. Komikietatik datozen pertsonaiak dira. Fikziozko pertsonaiak ditugu, batzuk pelikuletan ikusi ditugu, bestelako lekuetan. Jatorrizkoa komikia. Jatorriz, hori da. Gero pelikulak eta initik diela, bai. Daredevil hau zinda. Bega, bestatzen. Eta Pikachu eta hauek? Pikachu ez. Pikachu marrazki dazke. Ja, baina ez dakit. Pikachu ez Pokemon dut hauek? ikusten liburu baten. Ez dakit, Bai, ez dauko dugu estela be? Bai, eta... Zazpiagat. Venga, beste alde. Bai. Lehen zeinalda ditu. Ultraman, no? Ez dakit. Bai, ez? Deadpool ez dakit. Venga, beste aldea. Lara Croft? Ez dakit. Ez dakit. Egi ez tapen egin nahi izatera. Ontaz... Ingo dugu. Ez, jabe. Arin. Galdu dugu, egi ez tapena. Azken segundoak. Bueno, pues... Ya está. Eraitz eta lide urrezko galdera. Urte berean agertu ziren lehen aldiz, denpora. Zeintzuk? Ba, ez dakit. Igual... superheroe hauetako batzuk. Baina bi urte igualen bai? Ja, ez dakit. Ez dela, Gadget eta... Aukeratu, 5 segundo. Venga, Gadget eta Lucky Luke. Eraitz lidezer. Galduta. Bai. Lucky Luke ezagutzen duzue? Bai, bakeroa, ez? Marrazkiz bai, baina bere jatorri eta nondik eta hori dara. Bai eskoremoan zuzena da? Arizona 1880 komikian agertu zen, lehen aldiz. Oso komiki gitxidako desnik etxien, umetakoek, da Lucky Luke bai. Hauetako bat. Ba, 3 liburu edo, lau edo. Dalton darrak. Bai. Daredevil? Komiki batean, hain zuzen, Daredevil izeneko komikian agertu zen, lehen aldiz. Pikachu ezezkoan. Lehenbiziko agerpena noski bideojokoetan, izan baitzuen. Ultraman. Hau zer da, guapo bat? Ez, hori beste bat da. Aquaman da hori. Ultra guapoa da. Ah, bale. Ezezkoremoan Ultraman? Honek telesail bat zuen. Han agertu zen. Gadget Inspektorea. Tantarantaran, tan. Bai ezkoremoan? Bai, ez. Gadget Inspektoretan. Inspektorea marrazkizunetan, Lara Croft bideojoko batean. Eta hortik aurrerako guztiak komiki zaharretan edo berrixeagoak diren komiki digitaletan agertu dira. Beraitz eta lide oso ondo 200 euro, eskerrak zeuentzatan dirua. Eta ez, berrefekizio zertxu bat. Horro. 200.000 bihurtuta asko sobeto. Bai, egia esan bai. Ondo. Eta 1.000 euro non eskuratu aldiren miluzten urrezko galderan. Urrezko galdera, urte berean argitaratu ziren lehen aldiz. Lucky Luke eta Gadget Inspektorea aukeratu ditugu. Bueno, esango dizuet, bai bat eta bai besti, neure umetako erreferentieak direla. Nik ere ondo Bai. presente ditut, bai. Izan daiteke urte berien? 1.000 euro urrezko galderan, bai?
Pikachu eta Lara Croft izan dira, laro izan zeia. Elaitz eta Libe, kejarik ez dugu batere dena den, Gaur iritsi eta TR-en eurozuna dira. Horrela segizkero, ez da dikate gaizki. Demo gizuela, zorionak. Eta batez ere, Miluseko familia berritzen goazela, eizuek behar gaituztegu, eta horri Milusera zuete, Animatu, aurra!